Ongi etorriak Gamerauntzia irratzaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen Naiz Irratiko espazioa. Atzaldeon eta ondo etorri Naiz Irratian eta Naiz Irratiaren eskutik egiten dugun saio hontara. Hemen egoten ga ostegunetan Twitchen zuzenean eta gero FM-ean Naiz Irratian astearte gauean 12:00 eta larunba gauean 12:00 baita. Hemen Gamerauntzia irratsaioa asko jakingo duzen bezala, hirugarren denboraldian gabiz, 21. saioa da eta hemen bideojokoen inguruan hitz egiten dugu, bai, albistea komentatzen ditugu eta bestelako analisi eta bueno, iruzkinak egiten ditugu. Hortarako, gaur teknikaren lanetan gari dago, Aritzek kale egin dozku, eta gurekin dago, ba, gure gidoilari eta kasetaria Landeruntzeta, haupa. Haupa, ratu deon, bai. Bueno, ze, azte potentia datorrela emondago, ez? Bai, hori moten dugu, ez? Albizte nahi kotxo egon dira, aparte martxoko nek lehenko joku deko guzu, bai, ez da urten dizenak, eta amaiera nahi kotxo gehiago esterneko dira. Orduen bai, nahiko aste potente izen da, eta egon dire bai, ez beste sorpresa da susteko batzuk, bai. Aha. Ia beti bai, potentia. Nik uste dute esaten zala, ez? 2008 bat guztian esaten zan, 2008 izango zala oso potentia, zegoela gauza asko, ez? Sukaldian, eta mamoten dagoen irtetzen da biztela. Bai, alde batetik, bai, abestetik igual urtetan da bizin asko dire, bori, ez da, portak edo remasterrak eta lakoak, ez? Orduen. Baita. Bai, emozan 2008-2000, ba, berretxasunen ez gorakadatxu bet, aurten be, ba, dauz, baten batzuk, baina igual enpresa handizek momentuz, ba, Xbox, PlayStation, Nintendo, bai, ba, dabiz, lo ez, baina prestetan, ez, urrengo urterako, erarako, edo ez dakitz, ez dakitz. Preservatzen, ez, zure ustez? Seguruni, bai, altzkinin, bori, oinoko kontxola kuntxasi dire, topera saltzen barrizek, Nintendo Switchegaz, ba, hor dabeil, ez da, eurekoan gure txatinko batean sana, filtreza da Switch bizen kontu, azkenin ez dut uste hori egiz izanik, baina hor da biz korata bera, ez? Kontsola barri zen edo bertzino barri zen kontuaz. Ja, baina hori nik entzune ban, adibidez Nintendok ez daukala gabonetarako hola, ez da gite, IP potente bat anunziauta, ero irtera potente bat, eta pelikulia beha orten ertetzen da, ez? Eta pelikulia aprobetsatuaz ez saiatzia zerbait saltzen, jendeak esatez oan, horregaitik izango zela seguramente Switch bia, baina egia da moten da bela, oleda, oindala gutxi irten da, oso bizkor, ez? Irtetzeko gauza bat. Olakoa. Bai, askotan pase da, ez? Ugal kontsola baten bigarren bertzinio irugarren akaso honetan. Urten da gitxire beste bigarren kontsola bat urteti, osa, kontsola guztiz barri bete urteti, bai, ikusi dugu, adibidez, PlayStation 4 Protik, PlayStation 5 ez dago horren beste taitxeiz bat urtegoen ziren, baina... Ja. Zan egon horren besteko tarti, ebes. Baina... Eta Xbox bera be, eukize ban, ez? One, zeizan, salto bat, zen eri oso motzen jaten, iruriro gehitik, eta serie zera... Gero One X egotezan. Ja. Bigarren bertzinio ez, One X hori, ba, proa izango zena. Ja. Baina bai, gero nahiko harintxu emo zan hortik uste dut ya zirizetara, orduan, bai, zutxegaz behar berdine paseleik, baina... Aldi berien hori, ez da, askotan komente dugune, ba, ez dakigule kontsola guztiz barriz izango badan, Switch potentia bat izango badan besteri parik, ba, joku barrizek jolasteko aukeri moten da bena, baina aldi berien sarratara jolasteko. Orduen, ba, bai, urte amaieran, oinoko, stindiente besteko esebez, udatik aurrera ez dakigu ize zer, Switcherako dauena Nintendo aldetik. Mario horik ez egotie Nintendo aldetik normalata da nahi lutxiate, zeurek euren roiora doa, zeuren estilo daikie, eta ez oste papes arritzen pelikulidaz batera ez egotie jokurik. Baina, euren estilo da, normalen hori zengo zan dano dakigu, baietz, baina... Baina, zoek esatzen da, momentu perfektua, baina igual... Baina, igual horiek ez da gure. Azken nien, ez horren besteko ingerradeki beste gozo bat jugaz, badibidez Mario Kart, ez, oinoko hor da bila topera oin delezikaz eta hori dana, eta justo pelikulan ikusten dana gaitzik Mario Kart egaz be hor lotura nahiko txurako dira. Orduan, ezken nahiko deki horregaz, ez teki benetako biharri zindik ez. Mario Kart da salduena, ez, historiakoa, okeriz baldin banago, o bintza Switchen. Switchekoa bai, eta ez lasaga gozokoa bai. Bai, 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 bai. Claro, ez azkenin Wii U-rako urtezan 2008-en, gero bigarren bertzinoa Switchekoa, oin deleziek azta bizo, claro. Hombre, ni desde luego, lehengo jokua Nintendo 64-an, Mario Kart izan zan. Mario Kart. Hola, supermerkau baten, probatzea eukin. Nire bigarna, izan zala esango neke, lehengo Super Mario 64. Bai, eta hostien hori, eta bai, besapeti bideaz Mario Kartetan ez, gora eta bera, inoz aipatu dugu saian, bai.
Baina, bai, azkenien Mario Kartega zuntxe da bizela justo komenteko dugu urrengo albiztien ez, DLC-ek azgora eta bera, nik uste torregaz nahiko dekila, zaztabe bi errolako Mario potente bat. Igual gara azaten dut txula, ez, edo naiz eta zizen saga nagusikoa beste spin-off moduko bat, azte, ba, Paper Mario bat, edo lako zozer alda biatara, ondo gongo zan. Zutxek eukidoia bere Paper Mario, baina ez da izen igual jente guzti, mundu guztik espero gana. Orduen alako beste sozer politxo gongo zan, pelikulegaz batera, ba, atarateko, ez? Aukera, bekaino. Baina, bai. Nintendo da, festek izetan, egin, eta on, barren ditxio, oza, ondo jarratxuko da, ez teki biherrezena. Hori da, hori da, bai, bai. Eren estilora, eren gauzetara, eta alatan. Horerako, zentxarrerako, bai, bai, bai. Hori da. Ba, ondo pentsatzen baldin bajatu, albistekin azten galander. Bai, aurrera. Ba, aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Ba, apurret berantu gabiz, zeia martxoko bigarren hastien gauzez, baina egitze da pasadan hastien, ba, horren beste aurkezpenagaz eta State of Play jokio gendu nor, Pokemon Presents alakoak, ba, apurret, hilabete ontako estrenaldi handizek, ba, alboratuen gendu zela ez, orduan zai honetan komenteko duguz, otxaien hainbat bideojoku potoloku zuen duzen, ba, Hogwarts Legacy batu dugu ez, errealitate virtualeko PlayStation VR bi gaiuek bai, jokio duguz, baina martxoan normalin ez da izeten, ba, argitalpen handizen hilabetie, baina egiz da urten joku nahiko txurte handizela eta oso interes jarrazi ganera. Orduan, ba, guazen apurka-apurke repasetan, ez? Ze estreniko dan, da ze estrenetan ja martxo honetan. Lehenengoa da Wulong, Fallen Dynasty, hau aipatu dugu lezango neke ja saioan. Dagoeneko kaleratu da, PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series eta Xbox One erako, orduan Switch kendute ba, plataforma danatarako. Eta, bueno, da, Koei Tecmo, da, Team Ninja-n joku barriz ez, hau da, Ninja Gaiden, Nio, honen, ba, garatzei barri jena ez. Eta nabari da, azken nien, kutsu, antzeko kutsu edeko, oingoan girotze txinatarra deko aksiniozko joku eda, badibidez Sekiro gaitxik asko daten da bena, baina, bueno, Soulborn jokoak, hau da, Dark Souls eta alako jokuen gaitxik be asko daten duena oroko ja. Dien, ez? Osa, Souls-like bat dala esan leike? Bai, eta ez, ze borrokak eta igual bai badeki olako, ez? Bari, oso saia ditzela, kontuzuki bizule ez, ba, blokeoak asko, saiestik asko, eta horrektanak ba, garrantzian dizideko. Baina gero, ba, bueno, beste kutsu badeko, ez, historiz egaz, edo orokorrin zelandoa zen misiñoak, ni hogaz deko, segurunik, antzegotasun yeah. gezen, ez da, hor, misiñoan bagitura hori ikitzen bala, hortik edaten dugu izago igual. Ni osala bebai azken nien, ba, Dark Souls bat, Japonian gilotu, ez, Sekiro urten aurretik, ba, hori izan apurru bat eukitzen duena. Lo pasa que, osea, mekaniketan bai gartzen, ez, diferentzia bat. Bai, bai, niri izan daten askori guztu. Barriro jolastu biherko neke lehenengora eta bigarrenera be, bai. Onki bigarren aia moteste da lagezau Monster Hunter moduko bat, ez dakitxe bat esango da benetan. Dorren, apurretan txera gota dazte. Baina, bori, Japoniar girotxien da mitologizien, ba, sale bat izan da, non ez probe biherko bat egitzen. Hori izan txari barik, zeitzura nahi bai badekie. Eta honek Google onjek be, bardine ez, ikusten da kriston borraka dekizela, ba, txinatar mitologizeko historiz, mitologiz eta historiz ebatzen da, ez? Horre, iru erreinuen, iru erresuman gara historiko hori hartzen dugu, apurbete girotxe moduen. Eta, ba, horrek usteko duz, ja, bertako, ba, muztruak eta daizakizek, ez? Asko eskertzen dala, ze, txinak edekon, ba, histori eta folklore danagaz, askotan jokuetan alboratute geratu izin da. Edo, bentset, antzine bai hartze ziren, ba, horre, Nintendoko lehenengo jokuetan dasko agartze zanez, baina denporigaz, apurrik galduin dala esango neke, kendute Dynasty Warriors eta olakoak, justoko ditugunak dizela be bai. Ez da askorik ikusten da, pena bada, ez? Ba, adibidez, beti komenten dana ez, Assassin's Creed bat txinan da olakoak baselako... Potentziala, ez? Bai, potentzikoan, badauela hor spin-off bat, baina ez dana joku nagusiz Assassin's Creed-ikoa. Orduen, ondo da osen txunetan alako zuzeratati ez. Eta egiz izan, kritika oso ona jaso duz, momentuz, ba, bai, prentz aldetik eta bai, salin aldetik. Baina, komente behar da, PC-ko bertsinioak, ba, arazo nahiko nabarmena daikozela, ez? Oso tipiko ezetan da, Koei Tecmo jokuetan, beti biltzen dira holan, orduen ez da inungo sustekoa, baina, bueno, pena bat, ez, holako joku potente bat, ze gana grafikoki oso oso ondo dau, ba, holan ibili bierre zeti azkenien. Probatzeko dukerarik izan dozu? Ez, ustot, PC-rako demoa dagoela, ukerrezpan hauen, kontsulatako gon zan, eta oin just, zangoen eke atara da biela. Orduan probe nahiko neke, bestela Game Passien daue bai, orduan vale. Aukera hori badauen, betxe probetako da... Ez dela, Steamen dago demoa? Esango neke, bai, etxoso, kerrespan nabien, igual hanki izartzen. Osa, que, igual,
Aha, Steam Deckian, ez? Probatzea da, bai, zela botatzen da. Eta... ba, igual, bai, ez da, bentete... Bo, es, sorpresa que moten ditxo Steam Deckak, ez? Sentu hortan? Bai, zalantzari, barik, zalantzari, barik. Bai, bitxo, demoa dau Steamen, osa, que probetako keri ba dau. Eta bai. Steam Deckari dago kizionez, ez dut ikusten verifiederik, así que seguro nik ez da ondo ibilko. Ja ikusitxe, pezen dago horrein, rendimendu arazo deko zela ja. Steam Deckari. Hori bai, zanleike. Hombre, gero askotame verifiedak... Bai, bai, horri liriako enkaso handik enbiar, ez da? Ez, teklatua erabiligo zu behin izena ipintzeko, eta solzen bezala, eta esaten dutzu, ez dagoela verifikauta. Hori da, edo plegi baldala. Bai, Dark Souls lehenengoa, gero komenteko da burgeiz agorren ingurren, ez da? Baina, adibidez, lehenengo Dark Souls unsupported jartzen dugu, ez da bilela zuzenien, eta nik izto tinungo arazorik eukien. Ez, ez, perfectamente, dabil. Bai, remasterizaua eta bestia. Normal, bai, hori da. Repertu da, bai. Hori da. Oi, oi. Bueno, beste iparik, eurrengo dugu jauteko jokuetan, jokukaz. Da, ja, estrenedan beste bat ekarriko dugu, dala Metroid Fusion. 2002ko Game Boy Advanceko, ba, Metroid Lau mitiko, ez? Hau, Switchera ekarri dabe oin, Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack arpidetza famatu honegaz. Eta, bueno, beste iparik, ez? Ja, danok esagutzen dugu jokue da, benetxet Metroid Zaletanak ondo esagutzen dugu jokue. BSL Espazio Ontzize Esploratxeri ekingo dutxagu Samusegaz. Ba, holako isa parasitoa ditzen dan izaki bateri aurre egiteko, ez? Niretzatek izan Metroid onenan artien dau, asko, geizien dak asko guzti dat, ez? Baina Fusion beti guzti dat barrero jolazti, ez? Oso joku txikitzu da, eta... Irude bat, ez? Irude bat, lehenko pertsonan, ez? Hau, bidimentziotako da, damien? Ah, hau da! Konfundutu. Hau da, Game Boy Advancekoa, bai. Joder, Metroid Prime, hori da, ingitzi estren esan Metroid Prime. Fusion, de hecho, hori da lagutxe bilin eskolazten. Habitxu, da, eselako iruditi, bai. Oso ondo, oso ondo. Bai, da, agente batek, sartzen dutzula zure, bueno, armadura, ero, zure gorputza, ero. Eta, bueno, justo Samusek aguantatu leike, baina geratzez agotere barik, ez, ba, betikoa. Eta dago klon bat, ez, hori hasieran ikusten da. Dago bai. Klon bat, X-honek, bueno, ez dakit zela dan, zure etxai ara dala, baina daukala botere guztiak. Hori da. Eta zudan joan behasa, bai, behatiko ez, esploratzen BSL nabia. Bai, bai, liauta negoa, baina justo endala gutxi bilin naiz honekin. Hori da. Azkontzako, metroizale azkontzako ez da basagoko jokurik esanguratsuna. Zezaten dago solin nala dala, izkitaldi asko deko zela taulan. Baina nire asko guztiak batez, zelako alien filmen kutsuedeko, ez? Ba, zure atzetik da bilen monstruo horren zeragaz, espazientzi barruen. Bai, eta berezitasuna bai etxaiak, ez? Nola ez dien guzti ziltzen. Hau da, azkenean da, denbora kontua. Dana denborakin ibili ezak jolazian, ze hiltzen dituzu etxaiak, eta soltatzen dabe olako... Bai, eure dira esatik, hau parasito, hau da, izetez, etxaidanak olakoa dire, orduan hiltzen duzu momentuen parasitoan bihurtzen dire. Eta zuk parasito hori zurgatzeko aukeri dukozu. Baina ezpa duzun hartzen, barriro... Ba, bihurtzen da beste monstruo bat, hori da. Hori da. Orduan oso kutsu bereziteko joku da, 2002koa izan arren superlondo sarkitu da, oza, barriro jolasteko moduen horan hartun de oso ondo dau. Orduan, ba, hori, badiko zuen arpidetza hau, baiela bai probetakoa da. Gana guzti batez, emoten deu Nintendo barriro da bila Metroideri, ba, bueno, merezi da behen ez, oi hartzen hori emoten, Metroid Prime Remastered honegaz ikusi genduen, ba, neko boom handizien montxila. Toen Fusion eri be, ba, barri neintzi ez. Ze, lehenengo estrene ziren Game Boy Advanceko jokuek, Nintendo Switch Online honetan. Ba, aparte, ba, hori, bi aste berandu hau estrene da, eta bere trailerra jarri dutxie, nahiko zabaldu da bezala esuzletatik. Buruen posik horrela, ze ikusten Nintendo posik dagoela Metroid egaz, eta bultzatzeko asmoa dekola orduen itxel. Oso ondo. Ba, fenomeno. Urrengo dugu, lehen aipatu dugun Mario Kartegaz, ze Mario Kart 8 Deluxek, hau da Switcheko bertsioak, laugarren eguneraketie edo DLC-e jaso dugu, ez? Gaur bertan estrene da, Switchien, eta bueno, dakaz, ba, beste DLC dana moduen 8 zirkuitu, bi kopa barri izango zirenak, eta bueno, geizen bat ikusko dugu zena da, joku sarratako zirkuituek, geizen bat mugikorratako Mario Kart turretik hartunde, hau da geizen bat etxen dabena DLC honek, mugikorretako zirkuitoek hartun, apurbete permasterizatu ez, eta listo, ez teki lan askorik atzien. Baina bai, epatu behar da bengoan, zirkuitu guztiz berri behar dagoela, dala Yoshi's Island, Super Nintendoko jokuen girotuniko zirkuitue, nahiko txura politxeiko laganera. Eta horretaz aparte, da lehenengo bidera saltzen da bena, pertsonabe barri behar, kasunetan birdo, ba, kolore desberdinik aztak etxuko dabe. Eta hor trailerren ikusten dana gaitzik, eta ja DLC probe da benak, esan da benak gaitzik,
beste lau edo bost pertsonaitzako lekuek sortu da, bez? Orduan, ba, bueno, bentset, telefoneria apur bete, ba, beste sustantzi bete moten da biltzi, ez? Oin hartien, ondo gote ziren, baina zuzer falteakien. Orduan, ba, zentsu honetan oso ondo. Eta esan bierra dañoko beste bi tele falte dizela, orduan beste amasi zirkuitu. Ja, Mario Kart sortxigaz, amaitzeko prinsipioz. Galdera bat, honen arira, esate zinuan, zirkuituak, ez, esan dozu, klasiko tatik datozela, bastante. Bai. Eta gero bebai, agoratzen ezin zinuela berezi bat, ez dakito ese programa da, megin zinuan berezi bat, Mario Kart, switcheko Mario Kart iburuz, bai. Mario Kart sortzi iburuz. Eta han be komentatzen zinuan, baseguala mekanika berri bat, ez, eukena gravitatiakin, eta garanitiakin, eta baiki jatzen zinuan pixkat, esaten, jode, ba, hu, gero ez da behasko implementatu, ez da be landu, ez, eta baita karrera sarrak eta sartzean ez da behin olako eguneraketa bat, olako mekanikak aplikatzen, eta hori faltako da onokan, ez? Hor kontu hori izan, joku originalak ekartzen bazen zirkuitu sarratan, harinoko jokuetako zirkuitutan, oza, guztiz berregin egote ziren, dan mekanika honek, antigrabedadienak eta ondo aprobetxetan biesan. Baina gero DLC honetan, dizelez, aipatu duten moduen Mario Karturreko zirkuitu kartun, hor ez da bez gehitzen. Hor duen, ez, nabari da... Ez da zela berez, presteta Mario Kart sortzirako, eta simpli hauek ditzela, bai grafikoki, bai, ba, bera, trasatu ez zelakoa dan, musiki ebe, na, ez da eltze maia barriñera. Orduan, bari, oza, berez ez da gu askorik balizo DLC honek dakarren eduki danerako, baina pena bada ez egotien landu hau, ez, Mario Kart sortzi gaur egun, nitzako suitzeko jokuriek itxuru esanetariko da, oza, oso ondo ikusten da gaur egun bebai, 2014koa ezen arren. Eta, ba, agur esateko... Erdi purdiko DLC bat atie, edo bentsete estan altzen oinarrezko jokuen mailara, ba, penatxu da, izan. Ja, yeah. Bai, bai. Aki. Bueno. Baina, bueno, ondo, ez? Geratzen die pista pillo bat. Bai, hori oso ondo dau. Da, ez dakitzen aurrengo Mario Karten zela nigo dauen honen parera altzeko, ez? Apurrete... Bai. Da, satisa gaitzek izango da gehien daukana, ez? Bai, bai, berez ja pasan. Zegote ziren oinarrezko geratzen... Zema ziren, baina, bueno, berez, ja, delaxek ekartzen bazen beste uinurako ziren bi DLC, hau da, lau kopa, normalien baino lau kopa gehizago gartzen bazen, gehi amengo, ba, kopa danak pasa hasta kribatzela orduen bai, oza, sobran, sobreta da biz. Oso ondo da bola hori, baina, gero, ja, iazlan mantentzen da ben... Zukero ez tomo zuen jokua, DLC-ak aparte erosi behar dira, Laura. Aparte, bai, alan dabe, barriro epatu berugu, Nintendo Switch Online, Plus Expansion Pack hau, ze horko arpidurne bazaren DLC honek doako dire. Aha. Me igual bada ez, merezi da ben ondo irtetzen den joku bat. Ba, ez lantzari, barik, oza, ez marikar guztetan badatxun, edo txin jolazteko lagunekaz edo familizegaz, amendiko zu edukize, hilabetitarako, urtitarako, errez, nik depora pila modote marikartera jolazten, da oineko sanaz espertu, noiz ipeinen barriro hartu netzen dut, eta beste parte batxu botan, batxu botu bota. Oso ondo. Vale, ba, eurera etzen dugu, danok ezagutzen dugun beste joku bategaz, Valheim, famatu ez, oin urte pare bat estrene edo erdi estrene zana PC-en, soinoko sarbide goizia herrien dau, ez, erli aktezan dau. Mm-hmm. Ba, oin martxoak amala guin helduko da Xbox Series eta Xbox One-era, ez. Bardin, sarbide goizia herren estreneko da, oinoko bugpilloa, katpilloa ongo dire hor, joku ia rendimendu aldetik zelan doan. Baina bai helduko da orain arteko DLC-ekaz, ba orain aipatu bidau oin hilabete batzuk estrenesan Mistland Sandize, eta baita plataforma arteko jokuegaz, ez? Orduen, bi kontsolan artien da PC-ko jokalarizen artien jolasteko aukeri egongo da. Ja berez nahiko joku arrakastatxo dela ikusitxe, suposatxo dute jokalarizen ba, basi asko hasiko dela, eta holan jarratxuko da bela bentsete egunerak eta katate jarratzen daren bitartien. Orain arte zegoen PC-an bakarrik. Bai. Nik irakurtzen nuen, egunean egoten dela 20.000 jokalariero konektatuta. Ez da gola gaizki, ez da iristen beste jokuen mailara, baina, karo, baita ze joku mota dan, ez? Mm-hmm. Eta zeintzu dien bere kompetitzaileak. Egia da, asko. Bai, egia da, irten zanean, eukizuala kristonetako buma, toki guztietan segizten streameatzen, eta gero igual pixkat desinflamen zala, ez? Eta geratu zienak, eta listo. Bai. Baina, mantendu itxanda, ez? Mantendu du, deneko da, la. Osa, ikusitxe, bori, genero hau zelan dagoen, mie joku gazez, bizirau, pencrafteo, aksinioan, genero hau, bai. MMO, azkenien, ez? Zentsu horretan. Bai, da egitzea, Valheim estren zanien zan, pandemi gara izen, edo justo hostien, da hor nor kriston bumeukiban,
Baina mantendu du, nik uste, zagaur egun jarretzetela ikusten, ez? Genti jolasten eta, hori, zuka epatu zuen, ez? Ogoi mili jokalari nahiko txu da, ez da, hasta kiribet, baina nahiko txu da. Erriak ez bat izateko. Bai, servizari batzuk eukile izkela beteta. Horize da, horize da. Eta, alanda be, lanin jarretziko asmoadeki, ez? Eia epatu dabe etorkizunien, aslantz ditzen dan espansinioa jasoko dabela, orduen, ba hori, eduki barrezek mantentzi jarretziko dabe. Ba, bueno, ez da nire estiloko jokue, baina, ba, dinotena, gaur egun sartun gure badozu nolako MMO baten biziraupenana, ba, aukera ba, proposezilekela. Bai, bai, benetan. Eurrengo dugu, ja, ipatu dugun joku bategaz, ez? Bayonetan spin-offa da, Bayoneta Origins zeresan de Lost Demon. Eta, bueno, martxoak 17 estreneko da Switcherako bakarrek, bazkenengo Bayoneta danak Switcheko esklusuak izan dira, ez? Hor, Platinum Games eta Nintendo arteko elkarlan horregaitzik. Eta, bueno, epatu dugu moduen spin-off aventuri izango da, hack and slash mekanikak alboratu ingo da bez, eta, bueno, kiko dugulako aventurak zinio puzliek twin stick kutsuegaz, ez? Ze deko gualde batetik Bayoneta, kontroleko gule eskerreko stickegaz, eta gero Cheshire katu deabru ez, eta gaz batera jungo dana, eta hori eskuineko stickegaz kontroleko dugu. Orduan, epatu behar da, olako estetika oso politxidikola ez, rollo, bai, margo, akuarela, itxura batekoa, ez? Oso koloretsu da, oso politxe. Bai. Eta, bueno, Platinumen joku da, orduan seguro ondo dagoela. Euren joku danak, edo ize danak, itxelak izaten dire, orduan, ba, guztetan batxun, betxet esan behar da, ongoan, hori jakan ez lasagatxik urrundu indizilez, probetako esengo dala, ia zelan triatu da, ongoanetan. Bai, ez dagoa zer ikusiri bai honetakin, ez hori zan lehike. Baina, desde logo, ni aurkezpenean geixen guztau jaten eta hariko bat izan zan. Eta badakite, oroko egin etzala oso errezartu ze, claro, Bayonetaren jokalariak esatzen zen hauze da. Ez? Beste gauza da, abese pasatzen dan, baina jode, bintzat itxuraz oso politxa da. Baita hori, bi pertsonaia kontrolatziana beti itxekat pixka zaia, ez dakit ikusiko dugu. Bueno, bai ikusten da hori, ez da, olako perspektiba isometriko bategaz eta ez da lezengo, ez que oso kaotikoa edo, ez? Nahiko mugatut egon gala orduan zentxuretan. Itxura politxeko, zutin izun, ez? Ba, Bayonetan jokalarizek, azkenin Bayoneta bera nahiko nitxoskoa da, ez? Jakan ez las oso oso berezibet, nahiko gatza, jolasteko eta sakontasun asko gaz. Orduen, aldaketa hau, ba, ikusko da, ez? Ondo urtuen daiakien edo, ez? Baina itxura ona bintxet, badeko hori zelantzari barik. Kurioso da, oingitxeatara bila Bayoneta iru, eta alan dabe, honetan lanin ibili dizela, ez? Ja, bai, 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 eta gainera irten da, kristuan arrakazta eukidau, osea, esaten do, horze, kuruntxik egon da, ze, bi lanetan lanian egon da. Platinum bebaiko zain behar testu dizo, baina, ja. Falan dabe, nahiko handiz, Platinum magoten da baina baina handitxo, eda, padiki, ez, Tokien Osakan ireki binoen gitzi, proiektu pila deki, ez, hasta kiri behar, jode horre, oinek, ba, urte bete dobi iragarri biesan, bat azala rollo, ai, Kamen Rider, atuzta baina, ez da Kamen Rider, Ultramanen antxeko joku eta hor personalize erraldo egitxe zala, eta holako sinematika bat atrae bien, gero beste hainbat proiektu kibi izan bebait hartien, orduan, potente da biz, eta azten, azten da, azten, osea, Platinu nahiko, ez, horren zagun ez izeteko, ze bai, Bayoneta dekie, baina gero, bari, The Wonderful 101 da lako joku txiki zegoen kataten izan da bez, Switcherako hainbat esklusibu eki da bez, baina ez da Japon, estudio Japonia ezagunena, eta lan dabe nahiko handize dire, osea, nire arritzu itxeste. Baina horrela da, bai, ez, hor, jaizo ziren ez, Capcometik, gero Clover Studio egon zan, God Handen garatzea izirela, eta hortik apur jaio zan Platinum, eta ja, ibilbide luzideki eurek, bera Platinumeko ardura duen agusizik idik kamila Capcometko mitikoatako bat zan, eta hori topera da biz, da hini pozik, Platinumen jugu esan temoduen, izetan agustea atez, adibidez, Bayoneta, bai Bayoneta bat eta bi, irugarren ez tojolaztu, eta The Wonderful 101 kriston joku dira, hasta kiri batxo dira, eta bestiek be jolastu dut esendak oso ondo dauz, orduan, itxelta. Zag, ez usafan, itxua. Alako, bai, honek, honen estilo asko guzti dut, ze, hori, ez da oso harta burri dire, beren humore propizio gaz eta oso ondo goten dire beren joku. Bai, askotan ez handen duzu, ez? Kompainio bat dabien ean bera nahi da bena egiten, ikartzen, baina, funtziona bitzen dago. Bai, bai, bai. Asmatu da entekla hori, ja, betirako sali egiteki, ez? Hori da. Bai, bai, eta nitxuan onna behori da. Zaten oso, jode, inbio gauza bat, oso esageratu da, alde ontara, batzu ditxako guztauko, baina nere bezeroei, nere helburuari, bai. Eta hori hona da, bai. Horiza, horiza.
Bale, ba, urrengoa da askotan, ja beste bat askotan aipatu dugun esai horretan. Nahi, tozu nahi txabukar erako, ez? O fetxa gaitik indosu, ez tozin. Bai, data gaitik junaz ordenetan, bai. Eh? Orduan, urrengo bizek beturesko bi joku izan dure, lehenengoa da, hainbatetan aipatu dugun Resident Evil laun berregeti, remake. Hau estreneko da martxoako gota lau, PC, PS5, PlayStation lau, Xbox Series eta Xbox One kontrolatan. Batan odakio moduen Capcomen eskutu dator. Eta bueno, da, laugarren Resident Evilen, ba hori, ez da, remake osoa, re-engine motorografikoa erabilitze. Ba, bueno, oso itxura dago, hainbat bidizo erakutsi da beste jada, batzuk jokagartasunak eta nahiko luziek. Eta beste liparik, nire jokurik gogokonetakoa da, originala, orduen gogo asko aprobetako bai, ez dakit aldaketak benetan guztiko bat izan edo ez, baina momentuz ikusitenak oso oso itxura dago. Osa, que bere ala aprobatzeko asmoak inez, Lander? Bai, bai, ez dakitzen hau, dekerako bai ez dut dagoen, eurrekoak bai, eta nahiko atal grafiko potentik itzen bien, baina ezke honena ja beste txak, beste maila baten da, orduan bai ikusko da, ja bada. Bila, ikusi behar. Eta azken adeko gune da, ba bueno, danun agotan dauen telesaiez bideojokue, baina berez jatorriz bideojoku dana, The Last of Us, kasu honetan Part 1, hau da lehengo jokuen remake, ordenagailuetara helduko da martxoaren 28an, eta hoize ez, lehenengo Last of Usen ba, berregite osoa da, tanok ikusten gabizen telesaio honetako historizik kontetan da bena, ba, aldaketak edo moldaketak ba, salbu berez antzeko edo histori barriñek kontetan da bena. Eta bueno, gogo asko honetarako, ja erreserbi hindi dekot, durralin zuten aditzen duza bat, eta kriston itxuri deko bera remikek, eta espero dut bai, honegaz batera, bigarren jokuen bertsinoa BPC-erako, bai, bai zatxie, edo, ja bada bizen horretan, ze, bigarren esan. Ez dut ikusi askori, bigarren ari buruz, beti bina zaur espoilerrak eta saiesten, baina danak esatez dio, so, so ondo dagoela, eta orduen. Ba, hau da, igual joku bat, bere garaian Red Dead Redemptionekin eta bo, bixakin paso jaten bezala, ez? Buf, erosiko nebala isa konsola bat, eh? Horne gaitik. Oindago berotuta, bai. Oso berotuta. Eta zile zaila piloa gustatzen jat, ordan, Uri pila, txin gabiz ikusten da inantzita, bai, atopera, sosa. Hori bai, bakarrik ikusten dugu azte guztia, bai, iristen danean ordua, Hori da, hori da, topera. Da bai, desitan, eskustan duzun ez, noti doen jokuek, ba, The Last of Us, edo antxalte daunakoak beti zindire PlayStation saltzaiek ez, bai. Orduen, bazkenin PC negotie, eski gustazoa da, gozada da. Galdera bat, eta negozu erantzun negozu ez, eta, zertzen ala, ze berzino aurre erosi dozu? Normala besteri parik. Ze horre gontzan, ez, hori Firefly Edition, hori zala kaja fizikoagaz eta dana, neko itxura politxek itzen baina ez, estimitako detaileikaz eta, baina ez, oza, besteri parik, normala hartu bat, eta horrela. Eta, estimen bertan, indazu reserva? Ez, oin asko goratzen, ze... Bueno, lasai, Baina bai, oza, normalien, hori ez da, guali interesantia komentetako, bai, ez, lan dauzen, beste, giltzen edo kodien beste orrialde batzuk, baskotan hor trapitxean ebiltzen dire, baina badauz batzuk... Bai, zuke esaten duzu, ez? Hori da, batzu dira ofiziala, beste batzuk ez, eta gero, ba, ofizialetan dana ondo joaten da, eta bestetan igual beti ez, igual arazoa dauzkazu, hori kontutan izan. Hori da, hor gomendio txiki bat, askotan telegramen indugun egia ez da, is there any deal webgunie, ba, bertan dauz, beste parik ez da, bilduma bat... saltoki ofizial honena, esko dien denda ofizial honena. Eta oso ondo dago, ze bertan aduzun egin da, pasartun jokuet zure wishlisten edo desiratuen zerrenda horretan. Eta marke guez adierazi, ba, berrogei euro baino gitxio balizioa da zenien, ogei euro baino gitxio balizioa da zenien, estimerako badauen edo epikerako badauen edo origin edo danadalakoa, bota bizuet, korreora edo danadalakoa. Orduen, jarraipena etxeko oso ondo dago, oso txukun dago, eta daiko oferta dobera pentesentik egoten dire, orduan. Ba, dien, txut, hau The Last of Us, berrota oste eurotara gona. Berez, irurogei balizio da bezenein, ez? Orduan, daiko goza potentiek, eta asko zantizak egoten dire, bai, ez? Berez. Hori da. Bai, bai, hori hola. Ba, eurera ingo dugun ego duzun, Damien, ze... Bai, mila esker. Zantekotxu dauz. Ata, gero, esan duzun, ez dakite komentatu duzun, neguan ia pentsatzen nontan, ez tindek erako bai estatuta gola. The Last of Us, bai, eta ikusi guti eslan da bilen, suposatxeotana bajuen, eta FSR-gaz, eta kristoanak izango ditzela. Bai, hori, berez, remake PlayStation posterako joku da, orduen, kurizia dedikotez, ia eslan da bilen. Hori da, bai, bai.
Ba bai, bueno, kasu honetan azkenian, ez? Beti egiten dugu meme bat eta batez be neri, ez? Adarra joten dozta oso piskat honekin. Ze, bueno, nik bereziki Starfield espero, bueno, ba, egia esan azkenian gogoa daukat probatzeko eta pentsatzen dugu gustatuko jatela, ez? Bethesdaren nahiko fana naiz, naiz eta, bueno, gauza batzuk ez bugen asuntua eta beti dauzken eren gauzatxuak. Eta azken aldizan igual eukidaben norabideak ez naben konbentzitzen hainbeste. Baina, bueno, Starfield honek itxura txukuna dauka, ikusiko dugu zegertatzen dan. Izango zen, sekula irten ez dan Star Citizen, baina profesionala, ero ez kestakin nola deitzu, ez? Enpresa batek esan etarako dut eta etarako da bena. Eta, bueno, honek be suposatuko dau, Elder Scrolls seirako gerturatzia data, ez? Azkenean ito bat da, eta ito hau pasautakoan, ba, aziko da. Bueno, ondino honen delezio, eta espazio bat ikatik. Bueno, baya, pausuz, pausu. Poliki, poliki. Hori da, orduan, ba, Bethesdak iragarri dau, iraiaren seirako preste eduki da, bela. Bena, bentsatu hori agindu dabe, gero ikusten da, ba, askotan, atzerapenen bat ere egon lehikela, baina egon dien bezala, ez? Azkenean, azararen amaikarako izan bia esan, 2022ko azararen amaikarako, eta ba azkenean 2023ko lehen seiekorako agindu zeben eta bueno irailaren 6a dago fetxa. Ba ikusiko gustor, ba bai. Baina egia da hori, ba semata gehiagotan esan gehiago sakatu biako dabe. Egia da nire aldeti be nik ez dutela nahi crunch bat egitea eta gaizki irtetzea jokoa eta ezebez, ez? Gustako jaten irtetzea gauza txukun bat, funtzionatzen dabena eta bentsate ba test 6erako denbora hartzi eta hori da, claro. Hombre, ez dakit, motor grafiko aldatzen da ben eta hori da, nagoen ez gogoratzen zela zegoen asuntua. Eta zarek, bai, etxenek barrez edaro alda? Oban, ziurrenik, gero Elder Scrolls be honekin landuko dabe eta bagia da, ez? Ezen bat agiago mimatu, hobeto izango da, seguramente. Baina hori, irabazpenerako bideo motz bat egin dabe, tot jogoare bertan irtetzen dana, eta irtengo da, hori, PC eta Xbox serietan, bak egun bezala, betez da oinen Microsoftek dauka, ez? Eta orduan, ba, nola ez, irtengo da. Ez dakit Game Passian irtetzen da zuzenian. Bai, bai, ez dut bien, bai, ez. Ba, behitxu. Hori okiko dugu aukera ederra, eta azkenean, ez dakit izango dan espazioko de Elder Scrolls, ikusiko dugu. Ba, bueno, hori da, baina, ez, apuretan. Ematen dau, bai, ematen dau hortiz jago jaztela tiruak, orlako zehose daukela buruan. Hola, proposa, eta, espazioko Fallout ditzi, ez? Baina, bai. Bai. Armagaitzik eta orokorrean, baina bai. Bai, azkenean honek neiko nahi RPG-ak egiten. Eta, ba bai, ondo egiten da bena ondo egiteko. Eta jarritzeko egiten. Eta, bueno, izango da Starfield Directen aurkezpen bat egongo da kainaren 11an. Bilabete lehenago, o hiru bilabete lehenago. Eta, bueno, egun berian izango da Xbox Game Showcase. Orduan, evento asko dukiko ditugu, ekainaren 11an, apuntau kalendari zuan. Hori da, horrek eiruko gune dire, kero ez dakitz bera Xbox egongo badan azokan bertan, eskeria, baina, bueno, behintzet, euren aurkezpena ingo da be, aparte ez betiko moden euroko gunetan, ez? Horren ondo, oza, ia zera ikusten dagoen bertan, ia barriro Hollow Knight ikusten dugun, edo lo que sea, eta aurrera, ez da besterik. Baina, bai, horre, aipatu duzune, kruntzen inguruen, ez? Askotan esan bierda, oza, deko gule idea hori, bideojoko munduen, eta, bueno, beste, ba, sinema munduen, eta kruntzek dizela, ez, geuza oso arrotz bat momentu limititan itzen dizela, ez, jaztan ingeratzen besterik, eta holan, baina ez da holan izaten, oza, berez, langilek azbatera adostu jena, ez, kruntzonek, eta EP batzudeki ez, kruntzerako, ba, ordu ez trakzatzen ibiltzen da zoroa moduen, hilabete bat, bilabete. Oza, asieratik adosten dala, esaten dozu? Azkeratik ez, baina eurretik adostute bai gote dire, ez? Beti dugu buruen, ba, dala rollo, ez, nagusiz edo akila, da, venga, ataran behar dugu, oza, que datorren biletan, topera ebelko gara. Baina ez, ez, oza, beste kutsua deki, edo honek kruntxego erak, eta nahiko, ez da, bitxize edo interesgarriztiate, oza, zelan ikusten dugu kanpotik, eta gero bertan barruen zelan bizitzen dan jakitziek, ez? Argi dago, zainok ez dabela horretan bizi gure izan, zazken nintzauz ordu estrapioa, egunien amaika, amabi, amairu, amala ordu sartzen, oza, ez dakit egitzen da, bez? Baina hori, ez, oza, bitxizitziat, baselako ikuspuntu edekin eurik eta guk beste diparik. Ja, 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 ja. Oza, que barrutik igual, bai, zukezatuzuna, negoziatutako gauza bat, hori da. Eta kanpotik emoten dago, ez, da, bi ez dela
Ba, ez da, adibidez, ba, cyberpunk egaz, zelan emo ziren kasuek eta gero langileek salatzen eta normala dala, baina bai, bai, ez da, beste kutsu bat eko izatez. Oso ondo. Bueno, ba, beste joku bat, baita oso ezaguna daukoguna hemen, izango zen Cities Skylines, eta kaso honetan Cities Skylines bi aurkeztu dago ofizialki Paradoxek, Paradox bai da nire gustoko, ez, kompainia bat. Eta, bueno, hainbat zurrumurru entzun ostean, ordenagailuetarako zein PlayStation 5 eta Xbox Series konsoletarako bertzioak banditzuzte aritzera. Eta ikusi duguna izan da trailer bat. Trailer cinematografiko bat ikusten da. Nahiko itxurosua da, ez? Ola, iria sortzen eta mobitzen eta ba, grafiko... Bai, emoten da bena da, olako estetika modernoko da, ez? Oso garbize dana eta gero igual jokuen, ez? Hori lortxe izango da helburu, edo ez dakitz, baina... Eurekoa salderatu temoztena hori, ez da, ba, futuristi ez dut esango, baina bai oso modernoa dekola estetika. Bai, bai. A ber, espero duguna zuke esaten duzuna. Iriak eraik eta kudeatu, hau da, lehenguak egiten zebana. Batez ere urakin eta, ez, inguru gureakin eta orografiakin zer ikusi handi eukitzen da bena. Azkenean kudeaketaren zati handi bat izaten da, nola eragiten dutagun inguruarik eta gero inguruak nola bueltatzen dozkon hori, ez? Erabateko askatasuna agintzen dabe, ikusiko dugu, egia da, lehenguak be, baseukala fizikakin eta gauza txukun asko, eta badarela youtuber asko, ba, igual bai, dienak, bai. Ingenieroak eta tebiltzen di esperimentuak egiten jokuakin. Bai, nik horre egiten kristona, ez da gerizik ikusitaz lehenguak. Hori da. Eta kristonetako gauza politxak dare eginda, eta da gehiago hori, ba, funtzionatzen dagoela ja, esarritako fizika batzuk, eta azkenean hori doke polita joku honek. Eta gero, mod komunitateari tresnak emango diotze, lan haitzeko, ez? Emango dotze. Eta karo, orduan, horrek esaten nahi da bena da, ikusiko ditugula aldaketa, eta hainbat, ba, hobekuntza, eta ez da git, aldaketak ez bakarrik jokuan gan, baizik eta hori da, funtzionatzeko moduan eta jolasteko moduan, eta bueno, hori apartekoa da. Paradox asko guzti dut, baina dekon geuza txarra bat izango dugu da, euren jokuen DLC kopuru, ez? Lako astak edizik dan, dozenaka DLC. Orduen, bueno... Neri Crusader Kings pila guztatzen gata, zeke imaginau. Ja, ba, zema deko, zorrek egun da piku berreun DLC. Bai, salte zeben jokua bi eurotan, onja gratis dagoela ustaz. Eta gero, DLCak baliatzen zeben, bat eta bost euro artean gutxi gora era normalian. Eta, zeu esatuzuna, dan erosten mazinioan zein berreun euroti gora. Zatoz, a ber, zan DLC-a gaitxik, da esagerau. Eta gero egia da beti workshopian egon diela, modak, incluso modak aparte, ba, ipintzeko mapa guztia, Canción de Hielo y Fuego, Juego de Tronos, eta beste, igual, Faerun, Dungeons and Dragonseko mundua, eta holako gauza pillo bat. Baina, erak be, egiten ditu DLC-ak. Orduan, bueno, hori seguiduko dabe egiten, ere ustez, Anekdota moduen, oinu urte janaikotxu, egon txekarriko jaizetan justo irugarreneko garatzaile bategaz, eta momentu horretan DLC pila gozira atoten bigarrenerako. Osa, hor egon ziren, ez? Bai. Birri barik, osa, irugarren aprestetan eta janaiko aurrera hartu egon zen, erakutsiztela goratxe dute lako beta bat, egon ziren, kibiela astimen eta dana, eta landa be, eski DLC pila egon ziren atoten, da Humble Bundle-etan gehitzen, eta dana, ez? Nik irugarrena badaukat, eta nahiz asko ibili, osea, gehiago tiratzen duz bigarrenak. Bai, basat nago esan da bela irugarrena. Ja, bai. Ba, denpor izkatzen dagoen joku eda bai, orduan igual, itxute egon da bigarrenera, ez? Bai, ezin izan nahizela sartu, eski gero oso antzeko da, bai, ezin izan nahizela sartu nahikoa, baina, jode, bai, itzela da. Eta hori, Skylines, neri Cities Skylines berak, pixkate hotz lagazostan lehenguak, oza, gustatze jat pila bat, azte naiz egiten dut irisa, baina nahiko askar egiten da, ez? Bi egunetan ja dominota daukazu, azteza izugarri, betetzen dozu ja espazio guztia, daukuzu dana, pum, eta daukuzu iri izugarri bat, ez Manhattan moduko gauza bat, eta esatu dut, eta hau da etorkizuna, ez dakit, nahi faltagat era aldaketa bat, eta igual ez bilatzia ez dakit, pertsona kopuru hori da, igual jasangarritasun bat izatea etorkizuneko iri jasangarri bat ero elburu desberdinak eukitzia eta jolaztia batera edo bestera baita igual klimatologian
adaptatuta, ez? Hiri bakoitza, eta ez que ez da egite, igual, neri esploratzia falta jat, baina neri emozastan sensazioa, ba, ona iritsisa eta jazta, ez? Eta bideratuta dago dana ontarako. Bai, bai, dos horregaz, eta... Eta ber, hori... Elburu batzuk edo... Modetatik, modetatik... Bai, bai, a ber, modetatik eta holako beste... Zer bai badagon, ez? Eta ikusten dada sinematikan be behiru da Manhattan moduko hiri bat, ez? Eta rudan horrega itxigeratzen ez, uff, a ber. Ez dakit horren ari de, tamien ezagutzen duzun Terra Nil detzen dan jokue, oin gitzi gure blogien aipatu gendun. Dala justo, papuro eta aipatzen duzun ez, ez irizek sortu, baina, bueno, da irizen kudeak eta jokue, baina, eburu da buruet, jasangarretasun aldetik ez, sortzi olako ekosistema berpiztie, ja kutsatut egon dizenak, edo, ba, ondatut egon dizenak, eta hori, ba, sortzi basoak, mendizek, horrien, eko itxuro nadeko, hau behen martxoan estrenetan da, martxoako gota sortzi, bai? Ostra, ostra, ba tiratzen nau, ez, egia da, neri honek bere garaian asko bilinitzen estilo ontara, ez, iriak eta sortzeko simulatzai estrategia jokoetan, nire favori, ba, kutsunetako bada transportikun, bere garaian, OTT, Open TTC, ez, dago goen. Bai. TTC, usta. TTD, igual. TTD. Hola, Open TTD. Bai, bai, estimen dagoela, eskuragarri, duan da, eta software librea da, eta oso gomendan. Euskeraz dago. Ez dakit zen gobertsinioa, baina euskeraz dago, bai. Bai, bai, eta, bai, imaginatu, ez, hori, alde batetik, puntazo badala, baina esaten dut, estilo ontako jokuak eta terraformatzeko jokuak espezialki, inkluso ez dakik goratzen esporekin. Bai. Espore bat zeukan ja puntu bat irtzatzen zinala espaziora eta planetak terraformatzen zinuzen eta baina oso simplia zen mekanika. Zasentzertan. Eta joni bai botatzen egin faltan hori ingo basan gero sakonago ez eta kontrol bat euki planeten eta ez dakize, hori politxe izango esan beba eta estilo, bueno, ez dakite kontatu dozunak ez, Terra Nil buruz ez da exactamente hori, baina bai da bai, transformatzen azkenien, badara... Bai, basamortu bat isa bihurtzia, ez? Bai, paradizu, esango paradizu baten, edo, ez, paradizu baten, baina bentsete baleku garbi eta... Emankor bat eta bere ekosistema montatu. Hori da. Nahi badozun honena, dekiena da, aspaldi atarabien olako pixel art joku ebera, oza, da, joku barrein edo bentsen mugatu, pixel art moduen atarabien itxi ondau usto doan, esango neke, demo aprobetako. Zein, Terra Nilena? Terra Nilena, bai. Abai, eh? Hondeki olako nahiko itxuro osoa da estetikoki, baina aziziren pixel art bertzino bategaz. Eta hor demon hori prototako keri ikusen dule usteot. Suposatxete gotiko da bela onioko horren webunik. Terra Nil prototype itxion bilatu dut bat. Segure. Bai, ikusten da. Bai, bai, bai. Eta dago bajatzeko. Oso ondo. Eta da, iguala, esatazta zudala, iguala. Mugatute gogo da, baina idea barriña da. Bale, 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 bale. Oso ondo, joko joat biztaso bat. Eskerrik asko lander. Harto, ba, Cities Skylines itxingo dugu, eta hurrengo albiztera pasako gara, dala, ba, tanok esagotzen dugun, saga, manganime, bideojokuek, dana dalakoa, dragoi bola, ez? Gure infantzia guztia. Gure infantzia guztia, bueltan da, eta joku, edo saga mitiko bategaz, ez? Bandainako kiragarri dugu, azkenengo, ba, alako txapelketa baten da benda dragoi bolan, joku desberdinekaz eta, Budokai Tekaichi lau iragarri da, bueno, ez dakigu laugarrena badan berez, baina Tekaichi barriz ez, PlayStation 2 eta uirako urte ziren joku honen atal barriz ez. Eta egiz izan, hori, ez da, Dragon Ballak borroka joku pila dekoz, horrek edekoz Budokai, Fighters, edo Fighter Z, Xenoverse, baina segurunik ezagunena denetik eta maitatuena Budokai Tekaichi iru izango zen, orduen honen jarraipenak ikustik, baina jente izolatu bindegu ez, sale guztizek topera jarri deuz. Eta egiz izan oso itxurona deko ez, egin biena da txapelketan metan trailer txubetera kutsi, buru eterre pasoa egin jeten kaitsi zarari ez, horrekin amusten da ziziren. Horren ja jente pentsetan besteri bari bildun bat izango zala, edo remasterren bat edo lako zuzer. Eta maieran horri goku transformetan agartzen da, eta esteni aldatu itzen da, joku barri ze erakusten dabe, oso atal grafiko potenti egaz, gero ikusteko aizengo da benetan jokuelako aizengo da edo ez. Baina hori erakusten dabe Goku Super Saiyan Blue, superreko transformazio barri honek, hori betetzen ez. Eta, bueno, ez teko ez plataformarik ez datarik, suposatzekoa da, bentsete, egungo belanaldiko kontsoletan da PC-en agertxe, beste, etragolan beste joku dana moduen.
Eta ia da taldetik noizko, nik espero eta urten kaleratzi asko jota datorren urte hasik eran, baina niri, ba bueno, tekatzizik horren beste jatzer guztetan berez, baina bai dekotez horreitza penonak zel lokalien lagunekaz ordu pila mongen duzen, bigarrenien da irugarrenien. Orduen ilusio handiz ez da hau ikustiek eta ganera hori, ba, esan dugun, atal grafiko aldetik betetzen badauen, ba, sondo, sondo. Esan behar notzen, galdetu behar notzen horren arira, Fighters edo Tenkaichi zure ustez? Niri Fighter egizte guztia dut, baina benetako borroka joku delako. Tenkaichi egizte da anime estiloko, arena brawler, honek deitzen dizenak. Ba, kameri zure borrokalari izan datzen dauela, personetarak oso antzeko adizela ez dauela aldaketan dirik personetatik bestera mugimendu den artien, bari beste gari, bote zule botoi bat, eta espeziala itxendu zule, ez da, listo. Osa, gara, ba, gehiago show off, ez? Show off, bai, ba, flipatzera. Hori da, Naruto Ultimate Ninja Stormen da honen moduen, ba, Boku no Hironak ikusi duguz, One Punch Manenak ikusi duguz, bai. Egizte da, igual honen artien, Tenkaichi bi eta iru adibidez mekanikoki apurut sakona bedizela, ikusak eiz adek iz, eta nik usteot divertigar zebek zirela. Haran dabe, bihurro moteste ez, barri honek ia zerringo da ben honegaz, ia barri roz, tza, simpletasunera joko bada ben, eta, bai, irugarrenan adibidez Tenkaichi irun ardatztako bada personelko purue. San, zuzenien, tragoelako ordura arteko personalitanak bertan egote ziren. Arale barne, ba, Dr. Slumpeko arale, pelikulatako txardanak, jeteko, traigola jeteko pertsonalitanak. Jeteko, bai. Danak egote ziren. Takiz, baziren, larogeta ama piku borrokalari, eta gero transformazioakaz, ze aparte ganera, zaneko joku berezizan, ze adibidez, egote ziren. Ziren, larogeta mazortzi borrokalari, eta transformazioakaz, 161. Batxeko adibidez transformazioak, ze, karo, batxetan adibidez, etxen bien, Son Goku ikutxetzen duen, ja nagusi, Son Goku umie, Son Goku jetekoa ikutxetzen duen, baina aparte, Son Goku nagusi ze, bezan adibidez, azikirakoa. Bazala, Satantxikin kontra borrokatzen manekoa, edo Raditzen kontrako, bondino, eldu bezanien, baina aztapen horrek, ez izan Super Saiyan bihurtu adibidez, ba, Goku hori ikutxetzen duen. Kaitoren erasoa, ez okiko. Hori da, hori izan bere topi, Kaitoren erasoa bere topi izan, eta bertako posturak edo ikitzen bazen, desberdin mogitzen zan, esaldize desberdin ikitzen bazen. Gero, urrengoa zan adibidez Goku erdikoa, Namekekoa gitxe gora beraz, lehenengo Super Saiyan lortzen banien. Adibidez hor, bere ulie Super Saiyakoa urre kolora okau zan, diztira gizago ikitzen ban, hortxe bere mugimendu propio ikitzen bazen. Eta gara maierako zan, ja, zelen zagako edo bun zagako Goku, Super Saiyan biegaz, irugaz, mugimendu danakaz ez. Orduan, zentsu horretan oso oso ondo zainute gotezan, eta ez dakit laugarren honek hori mantenduko da ben. Gizago ikustet zengo izela pertsonaik itxi, eta hori DLC pilloa, zeno bersegaz etxen dabe moduen, eta horrek ja atxera gota dazte gizizan. Ja. Ba, ikusiko dugu. Ez dakit nire Fighter esor daukat, eta lehiz asko ibiltzen, así que... Fighter zeiko nada hori, ez da, borroka... Joku potent izen arren, zagoena izen arren, errastasun asko moten deusela, eta nahiko automatiko da horokorrien. Orduen, askorik ikesi barik, ja borroka ikusgarri zideko zuz, eta ikestera animetan dutxu, ez, apurka-apurke hobetzen, eta rango zigoten, ez. Nik ordupi, ez hartun dutxo zen, bere gara izen, on ja abandon eta dekot, ze Steam dekan ez dau, ez hazin leke jolaztu izi antitxite gaitxik. Konturatu nintzen. Baina... Ezkerrik asko antitxitak. Joder, eta behar hori konbotzen dabeen jabin gozik. Ez que erosten dozu gauza bat legalki eta zen dozu golaztu. Emoten dago... Horretzi bekarrik, bestela, oza, Fighters Unreal legazen jedau, horren esan egongo arazorik egin mobitzeko. Oza, jokoa funtzionatzen dago perfectamente. Kontua da, tramparik ez egiteko sistema gatik, ezin dozu golaztu. Eta zato zu joder. Ez dago zentzurik, ez dago zentzurik. Eta, ganera, okerrezpan hauen, lortu bien, asmatu bien bide bat izian titxitonek erabiltzeko, gero garatzaileko nartu bier ban sozer izian titxiten aukeran artien. Ba, klaro, erretere gortzitzu joku sarratan, garatzaileek eskuz aktibitan hori, eta ez da darak aspazetan. Klaro, hor duen asko geratu dide hor, astute, da zikan jolestu zinik. Bai, bai. Bueno, a bere, itxen dabeen indar pixkat dekak, ez, eta... Eta hortik bizkate bultzatzen da jendia, bai, ez? Nahi bozu erosle gehiago erakartzia, ba, saiatu mimatzen hau gehiago. Eta igual, honi begira, ez dakit zementatzen gatzun, erreportajera pasatzen baldin baga? Ez dago denbora asko? Ba, ez dakit duz esan, igual, azkenengo ataltxu beri komentuko dugu, Damian, eta gero ikusko dugu reportajia jarraitzu duz. Bale.
Vale, bai. Vale. Bestela urrengorako laga genke, ez? Hori da, bai. Fetxa gatik... Bai, ez tota importa, así que ados. Bueno, banik ekartzen abana san, txorradatxo bat, baina gero askotan etortze jaten kontua da, eta nikusten behin baino gehiagotan zuekin komentatu izan duguna. Bueno, hau azkenean da, Borja Rurete Meristationeko ba, kasetaria, ez? Usto kasetaria dala, usto? Baina, bueno, beti biltzen da mundu honetan ibilidana, bideo jokoen informazio munduan ibilidana beti. Eta komentatzen da nola, Naoki Yoshida, Final Fantasy XVI-ko ekoizleari, ba, joan dan astean, inzotzen elkarrizketa batean, berak esaten da bela, JRPG terminua, ez? Zela bizi da, ben, no? Ze pentsatze jakon. Eta esaten dauko Koji Foxek, dala lokalizazio zuzendaria Final Fantasy XVI-koa, esaten dau, ba, Yoshidak argi utzi nahi duen gauza bat da, jokoak sortzen ditugunean ez dugula JRPG-ak egitean pentsatzen. RPG-ak sortzen saiatzen garela, ez JRPG-ak, ez? JRPG terminoa japoniarrek baino gehiago erabiltzen dute mendebaldeko edabideek. Eta, karo, Yoshidak esaten dau, ba, termino hori indala amabost urte, bueno, amabost urte, baino gehiago nik uste dut, sortu zanean, garatzaile asko minduta sentitu ziela. Batzuen ustez, ba, termino hori duela amabost urte agertu zanean, izen diskriminatzaile izan zen, ez? Esaten dau. Iruditu zitzaigun barri egiten zigutela joko hau esortzegatik, eta beraz, garatzaile batzuentzat JRPG kontzeptuak sentimentu txarra piztu ditzake iraganean esan nahi izan zutenagatik. Ez dakit, nik uste guk inok ez dugula bizi izan, hola, ez? Deitze jaula JRPG joku mota bati. Bai, guztiz. Izan barik RPG-a Japonen, baizik eta Japonen egiten dien RPG batzuk. Dienak oso era markatu batekoak, ez? Bai, guztiz. Osa, dauke, nere ustez dauke linealidade handia, gero bebai esan lehike, batez ere nere ustez dala linealidadean kontua, eta gero igual borroka estiloa izan da orain arte, ze azkenengo Final Fantasyak eta aldatu ez dira hola, remake bai. Aldatu da bebai. Baina bai, petxetan zu, ez JRPG termina epatxetakoan, bat txandakako borrokak, ez? Ba, Pokemon, lehenengo Final Fantasyak, Dragon Quest, zelan ez, hori da, Dragon da, Quest epaten berda, da. Bai, da, bai. Hori da, hori da. Eta, de hecho, esaten dabe, dala mekanika bat, ez da torrela japonetik. Osa, originalmenki, hemen sortu zala, bo hemen, eki aldean sortutako gauza badala, gero erakartu zebela, eta asko zabaldu zanan, asko edatu zan. Eta orduan izan da, ba, da, oso pertsonai gazteak, historia nahiko lineala, baina oso cinematografikoa, eta ba, hori, aventura bat, anime estiloko pertsonaiak, hori da. Eta hortan da JRPG. Nik uste autori baino sakon hau adala, baina, jo, azkenean zuk... Alanda behondo definitzen da, bela, bai, ez? Oinarri zebetxe, gero, badauzela joku asko hortik aldetzen dizenak, eta JRPG claro. Barruen sartu lehikela, karo. Baina, bai. Nik uste, azpi genero hori definitzeko nahikoa proposta. Karo, eta alderantziz, ez? Esaten duan, netzat Elden Ring RPG bada. No, adibidez, karo. Hori guna zapatzen Dark Souls eta honedanak, ez? Azkenean JRPG batzu dizela... Baina... Bai, ez, RPG bat, siglak esaten da bena, gari, eskerrik asko, esaten da, role-playing game, azkenean da, roleko joku bat. Jartzen baga oso tikismikiz, joku guztiak die RPG bat, ez? Azkenean, ia guztietan jartzen zelako... Rol bat betetzen dugu. Rol bat betetzen, ez? Baldin bada txoferra Gran Turismo baita. Baina, bueno, guk askotan honi deitzen dutzaguna da, historia naiz eta erdi markatuta egon, zuk egiten dozun pertsonaia, azkenean zun nahi dozun bezalako egitea, ez? Era guztiz diferente bateko egitea aukera dukazu, azkenean imaginatu, ez? Baldur's Gate bat edo Skyrim bera, ez? Eta nok ezagutzen duguna. Zu pertsonaia oso desberdina egin zenke. Egiten dozun bidea historian zehar be, guztiz diferentia izan lehik, eh? Eta, jo, igual, misio berdinetara iritsiko zara, baina oso momentu desberdinetan, garapen desberdinakin, eta inkluso erabaki desberdinak hartuta emaita desberdinak izan. Ria, erabakitze bat ez, azkenien hori da rola claro, funtxe edo inarriz, ez? Ba, erabakitze kartu nolizetie, eta txarrerako onerako, ba, barrentxo zure pertsonaizek berez, bere nortasuneu badekon, edo ja predefinutio badauen. Hori da, orduan, nere ustez, zure pertsonaia gehien aldatzen ez? Lagatzen dutzun jokua da RPG-era bideratuen dagoena logikaz. Gero egia da, ba, batzuk iten dagoena da simulatu papeleko RPG, ez? Roleko joku tradizionalak. Eta benetan hori ez dauka zetan RPG izan behar, baizik eta bakarrik hartzen dagoena da, mekanika bat papelean jolasteko erabiltzen dana.
Orduan, askotan azten dugu, ez? Jode, dado baldin badauka, ja, RPG da, ba, pf, ba bueno, ba, igual ez. baina egia da, nire ustez, generua gero eta gehiago dare, jokua dare gero eta gehiago, eta oso zaila danez zailkatzea, ez? Jakitea zer dan zer, ba, ondo etortzen dala, pizkate banatzea, eta inkluso Japonian sortzen dien RPGak, baldin badie batzuk RPG eta beste batzuk JRPG, ba, ondo dagola. Ze, askotan guk, ja, oin sortzen die termino pila bat, ez? Ba, Metroidvania bat, edo Souls-like bat, eta ja, sortzen die generuak joku, beste joku batzutan oinarrituta, eta ondo dago, ze jendia badauka referentziak burua. Hori da, claro. Adibidez, aipatu de Final Fantasy, ez, gero horregon da Kingdom Hearts, Final Fantasy-ko eta Disney-ko pertsonaize batzen da desna, ba, horreri inoz, ez zaten txun JRPG bat danik, baizik eta ARPG bat, ez da, aksinozko role-playing game bat. Bai. Orduan, beti egon dire desberdintasun horrek, ez? Nahiko, ba, claro, ez dakizen jentiek, ba, JRPG etxuko etxuko da, listo, baina praitz aldetik eta adibidez, beti ondo desberdin jutu ikusitaz. Eta, hori, ba, segurenik, karo, ebreia japonietik entzuko bian, ala, roleko joku japonierra, ez? Besteri iparik, eta aldatik ulertzeko da, ez? Txartu hartu nizena, baina ez dut uste inozeko danik, ez? Hemen Ilian Gernikak komentetan dauena, despektiboa edo mespretxuzkoa horatxetik, ez dut uste inoz egon danik zentsu horretan JRPG okun gana. Bondi nio, gehiago esango neke, osa, genero honen salik dauz, eta asko horren bile doaz, ez? Ba, Final Fantasy bat, ba, JRPG, ba, kristona zan, Pokemonen joku danak, ba, bitxuzelako zema jente mogidu da ben, eta dana. Bai, salantza bari, nik uste dut, zuk esan duzula bukaeran, ez? Erak, igual, ulertu indabe gaizki, baina jendiak hemen nere ustez, ez dut ezagutu inor, despektiboak erabilidaden ikusatik. Baizik eta generoa definitzeko, eta askotan, esken eri jota RPG-a gustatzen gat, eta punto. Hori da. Bai, bueno, hemen ez, errekik zuk esate zinanan arira, solzak akzion RPG diela, rekintzat, eta, gero, bueno, hori, joku gehien hori dela RPG bat, vale, netzat joku guztiak, ia die, roleko joku bat, gertatzen dara noraino ematen duzu, baina hori da, Monopolian partida bat mai gainean be RPG bat izan leik, zuhartzeza magnate baten papelian kaliak erosten da saltzen. Baina, bai. Bai, eskitar zauzen nada azkenien ikustet, bueno, fromen jokuen aurokorrien, ez? Adibidirik politxo jarrikoa, ze hor dauz, badaki egun hundik etor ditzen, dena kargi deko Japone graizela, eta inori jakon okurriduko, ez? Inok espan pentseko niri JRPG etiketi jartzi, eh? Ze, euren azpigeneroa sortu da aparte, ez? Soulsborne azpigeneroa. Baina gero bai dekiz horren beste elementu desberdin JRPG-en horren burundeko gunen aldetik, ba, animestela epatu dugun, ez? Txandakako borrokak eta bar, eta bar, eta bar. Bai, bai. Ba, ezken duz hartuko saku bar dinen, inik jera, bez? Bai, bai. Gauza gehiago diferentziatzen baditzu, ez? Orduan eta, ez? Arrazoi gehiago eta hortik irtetzen dira baita beste izen honek eta beste taldekatze honek. Eta taldekatzea bebek gero eta gehiago izan bia die. Zer, de repente agertzen jatzu portal moduko joko bat, ez dakit, esatia baita izorbait, ero Minecraft moduko bat, eta ez dago inun klasifikatzerik. Bera da. Ez timena sartzeko zuz, joku bakotxan fitxan jokalarize jarri alda bezetik eta desberdinek, eta askotan horre gartzen dite, terpino piloa ez teko zune idari pez, eta gero oso erabili izenak jokuek izendatzeko da, espi genero moduen, o... Hori da. Eta, bueno, badakite Lander dauka prestatuta, beste egun baterako izan beharko da, baina prestatuta dauka, ja, olako genero bati buruzko, olako, ez, analizitxo bat, eta polita izango zan beha, bai, ez, hartu da ola genero diferentiak, klasifikazioak, eta horko joku batzuri, ero, joku lematiko, buruzko, bai, olako zerbait esatia. Hori ze, hori urrengo baterako txiko dugu, momentuz... Agur esateko momentu heldu da, baina urrengo baten, urrengo aztien, barrio jarratxiko dugu. Ba, eskerrik asko Lander, beti bezala lan bikaina, eskerrik asko gari bebai, eta entzuten ebilizaten guzti, nire partetik agur, ez dakite agurtzia nahi dozun, Lander? Baina, etxi bai, eta urrengo jarratxiko dugu, ba, beste kontutxukaz. Osondo. Bueno, ba.